Legebiltzar proposamena herri mailan aurkezteko asmoz bildu gea hemen, eta gure gaurko helburua aurkeztu nahi dugun ekimen hau hartu eman bidezko solasaldi bidez egitea da. Ez dugu formatuen latatu hitzaldi monologo bat izatea nahi. Zabaldu nahi dugun nun gauden, nola heldu garen honea, eta gero lagun arteko formatu informal eta nahiko improvisatu batean, galderak eginez, gaian sakondu eta azalpenak ematen joaneko genuke. Hortako, Joseba eta Jose Mari galderak eginez jongo gea, eta biak, bitako batek, bere iruditzen zaien modun, erantzutean jongo dia. Biloi, zuek ikusi nora erantzun, hitzartu zer da, nondik dator, zergatik planteatzen da, eta zertarako sortu da, zein da hitzarturen helburua. Nik hitzartu, bere sustraian kokatzeko, 2016-ra joko nuke. 2016-ra, ekainak 6-ra, Jose Ignacio Asensiok agindu zuen, nolabait promesa egin zuen, egingo zala, nolabait egingo zala plangintza berri bat, eta legeak ala eskatzen dulako plangintza berri bat, hondakinen kudeaketan plangintza berri bat egiterako, prozesu parte hartzaile bat egin behar da, eta hori agindu zuten, jada urte eta erdi baino gehiago, eta hor dago, eta egin gabe dago. Aldi berean, esango nuke, gurasosetik amintzat nik izan dedan esperientzian, ez? Beti ere sumatu edala, agian herriarentzako hariko diala, baina herriarekin ez dutela inoiz kontatu, ez? Eta nik uste hitzartu pixka bat hortik handi joala. Nolabait ere ulertzen degulako, horrelako gaietan, herriak guztizko implikazio bat behar dula, eta herria gabe horrelako gaietan aurrera ezin dela egin. Pixkat filologoa jarriko naiz. Hitzartu, hitza hartu. Zeren herritarroi ez zaigu hitza eman behar, oparitu behar, ez dugu hitza eskatu behar. Guk hitza hartu egiten dugu, hitza guria dalako, erabakia guria dalako, eta legitimidadea herritarrena dela. Hor, jarri zaigu pixkat kontra jarrian batzar nagusien legitimidadea, guk ez dugu hori ukatzen. Bere legitimidadea badu, ordezkaritza politikoari ezin zaio hori kendu, baino herritarrik gabe aldago demokraziarik edo baldago legitimidaderik. Orduan, hitza hartu horrek esan nahi du pixkat kokatzen du edo bideratzen du egoera horretara. Hau da, demokraziaz hitz egiten degunean, demokrazia herritarrengan oinarritzen da edo ez da existitzen. Ezin da irudikatu herritarrik gabeko demokrazia. Eta hor, daude, lehen Jose Marik esan zituen hitzak, arresi hori, instituzio gotorleku bihurtu dala, eta herritarrengatikan urrun eta bildur da, hola ikusten dugu, Hitzartu zer da? Bada hori, da esatea ez, herritarrik gabe, ez dago demokraziarik, eta hitza eskaintzen ez badiazu, hitza hartu egingo dugu. Orduan, bezala, agintariek plan berri bat egin beharra zeukaten, garaia zen, seguroski gaina, nik esango nuke egokirarik handiena 2016an ematen zala, nolabait ere oraindik erraustegia martxan jartzek ez zegoelako, eta horre ematen zialako kondizio baldintzak, horretarako. Baina azkenian eta hitzarturen sustraiare hemendik dator. Gure erronka da, zuek agintariok egin ez dezutena, saiakera bat egingo dugu bintzat, saiatuko gea, betikan gora, herritarren aldetikan egiten. Eta orduan, UPV-ri eskatu zaio diseinu hori, eskualdez eskualde parte hartze prozesu bat egiteko, lanketa handi bat, tailer askoren bitartez, baina helburua funtsa izango litzake, Gipuzkoa luzeta zabalean
nolabait herritarrok jar gaitezen hizketan eta hausnarketan hemendikan 2030-2035 begira nola nahi dugun kudeatu, ez? Nola nahi ditugun kudeatu bizka bat. Bai, parte hartze prozesu horren helburua edo litzateke alde batetikan denen arte denok jabetzea gizarteak dituen arazotaz arduratu gaitezkeela. Hiritarrak edo herritarrak ez gehala hau txiki batzuk, guraso agintarien eskutik bakarrik ibil gaitezkeenak, baizik eta heldua gehala eta oso gai gehala arazoak konpontzeko. Orduan, helburua da ere gizartea edo herritarrak jabetzea gure ahalmenaz. Eta askotan ez badizute ematen aukera ere, ezea jabetzen. Orduan, zer da, bada ariketa bat. Oain modan dago ez, empoderamiento eta holako hitzak. Da gure indarraz, gure arduraz jabetzea. Baita ere da parte hartuz, eraikiz, eztabaidatzen, pentsatzen, erabakitzen. Beste mobilizazio mota ezberdin bat izango da. Eta helburua da ere mobilizatzailea. Eta baita ere, aztertzea gaia ez soilik osasun atletikan, baizik eta bere alderdi guztiekin aztertzea. Ekonomikoki zen izan daiteke irtearik hoberena. Etorkizunei begira, gazteek eztabaidatu dezaten eta irizpideak eman dezaten nola nahi dute antolatu ere gizartea hemendikan 30 urtetara. Zeren hipoteka 35 urtetarako da. Erabakitzen nahi dira agintariek hemendik 35 urtetarako. Hori oso gauza potoloa da. Hon helburuak asko dira. Lan guzti hori berriz herritarrei bueltatzea ere asmoa bada, ez? Nolabait da herritarren handik abiatu, hor eztabaida lanketa importanteak egin, mai teknikora eta mai soziale pasa, baina gero aldi berean baita ere hauen lanketa, hortikan gero dokumentu bat, ez? Idatzi beharko da, hau da plan integrala izango dana, baina aldi berean baita ere ikusten da berriro egindako lan hori herritarrei itzultzeko alegin bat egingo dela. Proposamen hau gizarteari gurasosek egin dio, baina zein izango da guraso bezalako eragile baten funtzioa prozesu honetan? Printzipioz, hitzartuk egia da gurasosetikan egin gizarteari egindako proposamen bada, baina guk jabetzen geha eta argi dago gurasosek ez daukala indar nahikua hau aurrera eramateko. Hau gizartearen autu bat izan behar du eta denok batera bultzatzeko gauza bada. Orduan guk egin genuna izan zen, hainbat elkarrizketa izan genitun sindikatuekin, unibertsitateekin, hainbat eragileekin, eta pixkanaka batzen nahi geha, hitzartu osatzen nahi geha, hainbat eragile gaur egun, sindikatuak Comisiones Obreras, LAB, ELA, SK Quiz, SK, ingurumenaletikan Greenpeace, Ekologista Martxan, Eguzki, Bilar bertan usteet erraustein aurkako plataformak bere bilera badauka eta bertan ere erabakiko dute bat egitea, edo ez. Guraso elkarte batzuk ere irakaskuntza mailan, eta pixkat nahi duguna da pixkat gero eta gehiago, eragile gehiago batzen, gure indarrak batzen jutea, zertan. Bakoitzak gure iritzia, edo bere iritzia izango du, zein izan behar duen bukaerako helmuga hori, ez? Baina denok bat egiten gaituena da, herritarrei hitza eman bartzaiola sinisten degula, eta parte hartze prozesu hori abiatzeko horretan, gizarte zibilak bere burua antolatuko dula, eta horretarako, gero galdetuko espero dut, nola ze baliabidekin egingo deun, ez?
Foru Aldundiak beak, ez, antolatutako herritarren parte hartze, kongresu batian, ez, oso kurioso izan zen, ze ezin izan duen ia parte hartu, bertaratu ginenak, baina herritarren parte hartze kongresu bat zen, ez, herritarren parte hartzearen ingurukoa. Ez, baina hor pixka darritu nindun, batez ere Joseba Jarduntzan, ez, baina nolabai Periko Ibarrak eta nolabai Ernesto Gamuzak oso modu errexian, ez? Esan ziguten baietz. Esplikatu zitzaienean, ulertu ahal izan zutenean, eta nik uste hor ikusi zutela zerbait. Ez dakit zer, baina seguraski herritarren gandik eta betikan gora, ez? Sortzen dian horrelako proposamenak, nik uste behaientzako ere, behaien lekutik eta ikuspegitikan oso baliagarriak diala, ez? Eta behaiek nik uste interes bat ere hortik ere azaldu zutela, ez? Batez ere, herritarren gandik sortzen dalako, ez? Gala erosotasun hortan. Nolabait horrek ere, badirudi guk ere, 4 urtean behin sartu, eta gero, nolabaiteko konformismo batean erortzen gehala, gertatzen denarekin, eta agian baita ere, eta hori igual bizkat ikuspegi zabalago batean, nahiko lan jartzen dizkigute individualki, hipotekak ordaindu, eta ez dakitzen lan indabar, eta nolabait bakoitza bere buruari begira jarri gaituzte, baina herritar eta gizarte bezalare egin beharko genduke autokritika bat, ez zutegean geu ere komodidade edo erosotasun hortan erori, ez? Nik uste biak elkar batzen diala eta horrek egiten dula nolabait blokeatzen dula pixka bat herritarron indarra, zen igarri nago herritarrok benetan sinistuko bagendu, ez? Guk egiten degunak ahala badula, potentzial badadula, eta nik uste ala dala gaine, benetan Gipuzkoarrek eta Gipuzkoar asko dago momentu honetan nik uste haserre egoera honekin, hondakinek kudeaketaren martxe honekin, benetan sinistuko bagendu badaukagula ala eta zerregina gauzak aldatu daitezkela, nik bintzat hortan sinisten dut. Baina, nik zertxo baita esan non, pixkat Josebak esan dunaren arira, nik uste neregan behintzat, bada jarrera kontu bat ere. Ze nolabait ez dute egin agintariak egin behartzen parte hartze prozesua, egin behartzen plan integral hori. Nolabait ukatu zaigu herritarroi parte hartzea hainbat inplikatzen gaitun gai batean. Eta kontua da, eta hau horrela bukatzen da. Guk nolabait onartzen dugu, gauzak horrela izan daitezkela edo honen aurrean esaten dugu, ez. Eta nik uste dago erraustegia eta hondakinen kudeaketan baino haratago dijoala. Herri bezala, onartu dezakegu nolabait agintariek beren modura gauzak egitea eta nolabait guri kentzea aukera guztiak gaietan parte hartzeko eta guk horren aurrean zer egiten dugu, ze jokabide, ze jarri hartzen dugu. Eta nik uste hitzartu dela erantzun bat. Eta da esatera, ez. Oraindikan herritarrekin kontatzen jarraituko dugu. Eta herritarrekin lanketa bat egingo dugu. Gero hori noraino iristen dena zertan gelditzen dan, ikusiko da. Baina behintzat ez dugu utziko, hau nola baite, nola agintariek badakiten pixkat nola gauzak egin, dena egina da hola pentsatu erazteko, ikustet horren aurrean jarrera bat dala baita, ez? Auzitegi batek ez du egingo herritarrok guk geuk egiten ez duguna. Guk geuk ez badegu defendatzen parte hartze eskubidea, ezin dugu pentsatu hori lortuko degula ditugun auzitegi eta epaietikan. Berez, bide judizialak balio du tresna bezala, baina eskubideak guk geuk egikaritu, irabazi eta egin beharko ditugu. Auzitegitikan gauza gutxi torrikoa. Eztabaida hori nahi dugu eraman Europara. Nahi bali maezu gutxienez, hotxa edo ez gelditzeko geldirik eta aldein guztian, mugitzeko. Esperantza, zerbait borrokatzen dezu bitartean eta egiten ezain bitartean, esperantza beti dago. Geldirik gelditzen bali mazea, esperantzaik ezin dezuki. Izan, afektatunetakoak izan, nahiko aspertuta da baiakin. Beste batzuk obrak aurrera doazela ikusita, etxipenakin ikustebe kontua. Eta nola egin aurre etxipen horri? Nola konbentzitu prozesuaren eraginkortasunaz? Batez ere, boterean dauden alderdien aldetik, baina nolako konpromisorik espandima dago.
Bai, lehenengo esango nuke, 2002 jende asko da bilela burruka hontan. Eta burrukak, zein fenomenotan iraun dezake denbora bat, baina, jaitxialdiak egoten dira, etxipenaldiak egoten dira, nik uste erraustegia egiten hasi zenean, eraikuntzak hasi zenean, jende askok nolabait izan zen hor. Depresio gune bat, herri bezala, gizabanako bezala, eta nik uste gauza horiek ere humanizatu egin behar diala eta ulertu behar diala, prozesu horiek ematen diala. Baina era berean, eta hau bai, eta hau izango litzake igual gure lana, ez? Aldi berean, jendea berriro, pixkat bere neke hortatik eta bere jeitxigune hortatik berriro ere altxako da, nun eta ikusten baldin badu nolabait eskaintzen zaiona edo nolabait jartzen dugun erronka honek baduela nolabait garrantzi bat, helburu bat, pixka bat berriro ere nik sinisten dut jendeak bere goraberak izango ditula, baina hor badaola, nolabaiteko sustantzia nahikoa, osea, gai nahikoa badaola, kezka nahikoa badaola, hor, berriro ere sugarroietatikan sua piztutzeko. Kontua da, nola egin hori? Bate erresa ez da. Eta gaina, egia da azkarri joaztila horrak, baina horrek ere denbora bat behar dula, eta guk agian nahi dugula berriro martxan jarri gizarte bat, eta gizarte hau momentu honetan pixka bat igual badagola bere egalpean, ez? Baina nik uste, eta gu honetan baldin bagabiltza da, iruditzen zaigulako gaia badagola. Osea, jendeak badaukala kezka hau, jendeak badaitula inguru honetan bere beldurrak, bere haserreak, bere nahiak eta bere gogoak, ez? Eta horiek hor daudela, ez? Eta berriro horiek suspertzen edo indartzen alegin dut asmatu behar degula, ez? Ez gaude hitz egiten ari erraustegiari buruz soilik. Ez gaude hitz egiten ari hondakinei buruz soilik. Hitz egiten ari gea edozein gizartearen arazoan nola konpontzen dira arazoak, nola erabakitzen dira gauza potoloak herri honetan. Herritarrak ze lekua daukan bere etorkizuna erabakitzeko, gure hiritartasunak ze maila dun, gure demokraziak ze maila dun, hau da borroka demokratiko bat. Orduan, hor bai nahi dugu bildu, eta adibidez oso interesante izan da, Donostiako metroaren elkartekoekin ere batasun bat egin dugu, eta parte hartze prozesu hau Donostian ere bikoitza izango da hondakinena eta izango da metroari buruzkoa ere, ez. Hau da, eta buruatzen nahi zait adibidez, egun hauetan ikusi duguna abiadura handiko trenari buruz. 10.000 milioi euro gastatu dira, etortzeko ministro Soria bat, esateko, merkantziak ez, Osea, zalu duten justifikazioa zan garraiatuko zituztela merkantziak, eta horretarako tren konbentzionalean beste bide bat egin barko da, beste obra bat. Herritarrok non gaude? Gure kalkulatu dute familiko 15.000 euro gastatu dira abiadura trenan. 15.000 euro familiko. Eta gu, zer erabaki dugu? Hauteskundeek balio dute horretarako? Jendeak badaki zertan gastatzen den dirua. Hau da, Gipuzkoan bi gauza daude. Edo 3. Alde batetik jende asko kontzientzia handia dauka hondakinen gaiarekin. Adibidez daude baiara batzuk, deba Goiena eta hor kriston kontzientzia dago, bi gauzetan, hondakinen kudeaketan eta baita ere adostasuneko historia horrekin, dago hondakinena, dago demokrazia hobetu behar degunaren ere asmoa edo gogoa, eta dago empoderamendu hori herritarrena. Osa, kezka asko daude, Gipuzkoa osoan bat egiten gaituztena. Eta nire azken galdera, mendik hortik aurrera zure zerbait esan nahi bazue, luzatu, baina nintzen nire azken galdera. Zeintzu dira proposamen honek hitzartuk, bere baitan dituen, bere alde dituen gakoak edo puntu fuertiak.
Eta, alrebez, zein dira bere puntu aulak edo kontrako faktoreak. Bueno, aniztasuna aipatu ez zuek, ni baino gehiago, ez? Eta nik esango nuke oso zaila dela proposamen honi ez esatia. Kaso esango zuek, bai, esango ez? Baina oso zaila da, ze azken finean eskatzen dena da, bueno, parte hartu nahi dugula, informazio nahi dugula, eztabaidatu nahi dugula, alik eta denarten modu egokiena. Eta horri, ez dakit ez, beste interes batzuk ez ditu norbaitek ezetzik esan alde zaioke. Horrelako proposamen bati. Baina, kaso beste interes batzuk ditunak, bueno, bai, haiek eskutuan izan edo ez, iesi egingo dio proposamen honi. Baina herritar arrunt, ez, geran hoi, esate baizu, bueno, nik nahi alde gerriak nolabait parte hartzea, nahi alde, nik uste hori daukala oso bere alde, ez, bueno, inoiz iratiri entzun da, ez, saltzen ez dala zaila. Oso zaila dela norbaitek esatea, ez, nik hau bestian nahi. Gero, lagunduko izu gehiago gutxio. Baina, eta nik uste, oso zaila dela ez esatea proposamen honi. Bere puntu haulena, nik ikusten diot, jendeangan, obren eraginak eta psikologikoki egin duen minak, eduki dezakeen traba hori nola gainditu. Hori izango litzateke gure ahuldade handiena, hau da, baldintzak ez dira berera, zuk esan duzu, edo Jose Maria izan markatu, baldintza honenak ematen zian 2016an. Baino, errealitatea hori da, eta heldutasunez aurre egin behar digu. Bueno, solasaldia esan,